Akitania Berriko Eskualde Kontseilua, Basioko matematikako azterketa euskeraz egitearen alde agertu da. Ekologistek eraman dute mozioa hemiziklora eta bertako gehiengoaren babesa jaso du. Arratsaldeon deizuela guztioi Angeluko Xiberta-Basoko itzalpe honetatik eta gaurko iparraldearen orenean Basioa izpide izateaz gain dobla dantzariak saretzeko egitasmoa aurkeztu dute Biarritzen. Ipar eta Hego Euskal Herriko dantza konpainien ikuskizunak Euskal Herri osora zabaltzea du helburu, baita euren artean topaketak eta formakuntzak egitea ere. Baiona txipiko bihotzean dagoen Pirenes ostatuan, 10 urte dira Pirenes kantuz ekimenarekin hasi zirenetik. Hilabetero, hitzordu bat antolatzen dute, herritarren artean elkartu, eta Nat eta Watsonekin euskal kanta ospetsuenak kantatzeko. 10. urteurrena, azken kantaldian ospatu zuten. Guzti honekin, ekin diezaiogun, ekainaren 17ko iparraldearen orenari. Seaskako Etxepare Lizeoko ikasleek matematikako probarekin eginiko desobedientzia zibileko ekimena eta gero, Akitania Berriko Eskualdeko Kontseiluaren gehiengo osoak sustengu mozio bat onartu du. Euskaraz egindako azterketak normaltasunez zuzentzeko eskaera egin dute hautetsiek eta etorkizunean tokiko hizkuntzei bide irekitzeko. Ostiralean egin zituzten lehen mailako ikasleek matematikaren azterketak eta Seaskakoen kasuan intsumisioariekin eta euskaraz egin zuten askok. Bordelen, Akitania Berriko hautetsiek kontseilua egin dute eta Didier Amestoi Baianako kontseilari ekologistak proposatutako sustengo mozioa onartu dute. Sozialistekin batera, gehiengo oso onartu dute gainera. Euskarazko azterketen auzian gizartean eta politikan bertan duen babesaren beste seinale bat, Amestoi baikor mintzatu da eta uste du gora berarik gabe zuzenduko direla azterketa hauek. Esango nuke dantza oso importantea, kultura zentzu zabalean oso importantea dela kulturari bere garrantzia ematea gizartean, eta dantzak badauka herri honetan tradizio bat, eta era berean bada herri honen manifestazio bat, beraz dantzak ere bere pisu eduki beharko luke gizarte honetan gaur egun. Euskal Herri osoko dantzariak saretzeko dobla egitasmoa aurkeztu dute Biarritzen. Europako funtsen laguntzarekin Biarritzeko baletak, Eusko Jaurlaritzak, Euskal Elkargoak, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Errenteriako udalak jarri dute martxan. Hoiek lagunduak izanen dira, egituratzeko, kultura mankomun baten ukaiteko hoien artean, topaketen egiteko, lanbide formazio profesionala laguntzeko, hori dena egina izanen da, eta kultura mankomun baten sortzeko. Baina kultura mankomuna ez da kultura bizimoldea, baizik eta administrazio mailan eta lanean hartzeko mailan, xede berak edo egin molde berak izaten eta kurutza dezaten aixez ere gehiago. Bueno, gure ustez esan dudan moduen aukera barriak, ez? Badago lurraldetasun bat, lurraldetasun horrek joku berri batzuk eman beharko lituzke, eta dantzan dabizen konpainiei eta profesionaliei ere beste eremu batzuk ezagutzeko, proiektuak euren artean ere kudeatzeko eta elkarlana hori sendotuz. Lapurdi, Gipuzkoa eta Nafarroako 6 dantza konpainiak parte hartuko dute egitasmo berri honetan. Bilaka kolektiboak, Ahatikek, Lasalak, Erainek, Let Siluetek eta Dantza Lasaik. Eta deialdi hortan parte hartu nuen konpainiako ikusgarri bat aurkeztuz, fla ikusgarri aurkipieri zuzendua den ikusgarri bat. Deialdi hori erantzun dugunen artean hautatuak izan ginen. Uste dut sektorearen zat biziki importanta den gauza dela. Ni naizen ikuti konpainia tipi bat, hor esperantza emaiten du, idekitzea gehiago, besteekin sarritzea, eta uste dut bizki interesgarria izaiten aldela ere publikoarentzat. Publikoa nahi bain baitugu egoaldeko sorkuntzak ezagutu. Indar bat da, ala ere momentuko iparaldekoentzat behar da egiazko interesa ukan.
Pentsatzea egoaldeko proposamenak iparaldean izanen direla, publikoak ere deskubritzen alko du Euskal Herri osoan den aberastasuna, eta bat gauza hainitz dantza mailan, eta hori ikusteko parada izanen da. Egitasmoak dantza ikuskizunak Euskal Herri osoan plazaratzeko aukera emateaz gain, dantza konpainien artean topaketak eta formakuntzak egiteko aukera emango du. Eta espero dute, Ipar eta Hego Euskal Herriaren arteko muga administratiboak gainditzea ere. Muga administratiboak edo esate muga horrek iparralde eta hegoalde artean marra handi bat iteu, batez difusioko garaian, emanalditxo puntual batzuk eukitzeteu iparraldeko konpainiak hegoaldean eta alderantziz, baina oso zaila da gira oso bat edo emanaldi gehiago eukitzea mugaz bestaldez, hegoaldekoak iparraldean da alderantziz. Orduan idealitzake honek laguntza egun, gehiago muitzea eta Euskal Herrin gehiago dantzatu alizatea. Dobla, Ipar eta Hego Euskal Herriko dantzariak saretzeko egitasmoak 1,5 euroko aurrekontua izango du. 3 urtez luzatuko da eta etorkizunean zabaldutako bideak aurrera jarraitzea nahi dute. Baiona txipiaren bihotzean, Piginek kafe ostatuak, Piginek kantuz ekimenaren urteurren berezia ospatu berri du, 10. edizioarena hain zuzen. Quand on a pris le café il y a 18 ans déjà, on faisait des concerts régulièrement. Et ensuite, à cause des nuisances sonores, des chartes qui avaient été instaurées par la ville, on a... Duela 18 urte ostatua hartu genuenean, kontzertuak antolatzen hasi ginen, baina garai hartan udal legedia aldatu zen eta egiteari utzi genion. La suite a prouvé qu'on avait tout le temps quand même des contrôles. Ikusirik, kontzerturik egin gabe ere soinu kontrolek jarraitzen zutela, bizilagunak errespetatuz baina berriz animazioak egiten hastea erabaki genuen. Nat eta Watsonekin bildu eta kontzertua beharrean jendeak kantuz jartzea otu zitzaigun. Eta segidan izugarrizko arrakasta izan zuen. Voilà, ça s'est fait très naturellement et ça a été un succès dès la première année. En fait, on a eu beaucoup du monde pour ces soirées-là. On s'est rendu compte que finalement, effectivement, à Bayonne, ça ne chante plus trop vraiment, à part si c'est des chœurs d'hommes, si c'est des soirées prévues. Ohartu ginen azken batez, Baionan kantatzeko ohitura galdu dela. Ez bada guztiz aurreikusitako ekimen bat eta jendeak bazuen utxune hori, non zure liburu eskarekin etorri eta abesten alduzun. Adin guztietako jendea ukaten dugu, gazte eta zar, eta urtean behin azken edizioetan eskola bateko ikasleak ere etortzen zaizkigu. Aurten lehuntzekoak, urte guztian zehar euskal kantak lantzen baitituzte bertan. Voilà, devant Nat et Watson, les enfants chantent les titres populaires du Pays Basque. Urria eta ekaina bitartean, hilabeteko bigarren ostiralean egin ohi duten ekimena, udaran terraza alai ekimenak hartzen baitu plaza. Pour les 10 ans, on a fait appel à Nico de Susuli, pote sérigraphia en fait, qui nous a fait Zuzuluko Nikori eskatu diote t-shirta egiteko. Pirinioetako marrazki hau, Auña mendi eta pentagrama uztartuz diseinu ederra sortu dute, eta nahi duenak aurrez eskatuz eskuratu dezake oroigarri hau. 10. edizioa beraz egiten duela 12 urte hasi baziren ere, Covid tarteko 2 urtez etzen egiterik izan, eta arrakasta ikusirik beste horren beste jarraitzeko indarra eta xedea dute. Ah oui, nous, tant que Nat et Watson seront là, on continuera. Nat eta Watson aspertzen ez diren artean ideia hori dela dio, eta ikusentzuleok Piginek kantu zen urteurren eder honetako musikarekin doakizue gure gaurko agurra ere.
Pirineo estatuan edo edozein herriko jaietan euskaraz kantatzen jarraitu dezagun. Izan untxa eta bihar arte. Edozein herriko jaietan. Eta Pirines kantuz zen 10. urteurreneko kantaldi honen irudi hauekin agurtuko zaituztegu gaur, bihar arte.